Bueno, atxaldeon guztioi, eskerrik asko etortzegatik lehenengo gauza, guazen eseritzea. Bueno, gaur daukeu lehenengo, ondarea orain daukeu maiatzian, 4 jardunaldi, eta gaur daukeu lehenengua, Tolosako zezen plazari buruz. Oain dela pare bat urte egin zen obra bada, 2020-2023, eta gurekin batea dauzkeu, Aitor Zubia, arkitektua, Bea bergaratarra, berez, ez oinatiarra, baina bergaran bizi, barkatu. Bea Z2 estudia dake, Uzuri Larrañaga arkitektorekin batera, eta lan asko egin dituzue eraberritze munduan, azkeneko urteotan, adibidez, Artzaiona katedrala, Zegeio, Zumaiako konbentua, Sanadrian tunelean baita ere ikerketa batzuk egin dituzte, Zeraingo minak baita ere, orduan, behasiko da lehenengo, esposizioakin, eta gero Patxi Albizu daukeu, Patxi Albizu Iparragirre enpresakoa da, Idia Zabalgoa, 75 urte aurten, badia urte batzu, zorionak, ez da gutxi, eta behaiek baita ere, guztira urte pilo horietan milaka proiektu dituzte, baina azkeneko urteotan, bereziki, zezen plaza Tolosakoa, Txillida Lantoki Museoa baita ere Legazpin, eta Oiaso Museoa indela gutxi, ezta? Orduan, zer gehiago, behaiei usten diet, zuaziko ze Aitor, eta gero Patxi jarraituko da, ezta? Bai. Bale, osando, eskerrik asko guztioi, arte. A ber, hitzaldeekin hasi aurretik, gustatuko litzaidake lan txikitxo bat hartzia zuek. Hemen azalduko zela, hau da spoiler txiki bat, bale? Bukaera zein izango dan. Nola aldatuko zinuteken grada honeik, hemen ikusten dituzuen grada honeik, bere lekuen egonda, azpia eta bere egitura guztia. Esto es, os pido el ejercicio de cómo os imagináis, para que lo vayáis desarrollando durante la exposición que vayamos. ¿Cómo os podéis imaginar que se haga la sustitución de la estructura tanto horizontal como de pilares, manteniendo las gradas y la cubierta? Imaginaos el truco este de los magos que ponen encima de una mesa los platos, etcétera, y quitan el mantel. Pues en vez de quitar el mantel, lo que aquí al final se terminó haciendo fue sustituir la mesa, sin desmontar ni los platos, ni la cubertería, ni nada. Ese ejercicio de magia, pues bueno, nosotros tenemos una pequeña parte, el gran mérito es suyo, ya os lo contará. Orduan, proiektu hau, ikusten zuen bezala, laugarren fasia da. Laugarren fasia, Tolosako zezen plaza berritzen urtetan zehar, joan zian, eta laugarren fase honetan, hemen ikusten dituzuen egurrezko armaila hauek eta bere egituraren zahar berritzia edo ordezkatzia planteatzen zen. Aurreko lehenengo bi fasetan, lehenengo fasian 3 urtera berri egin zituzten, bigarren fasian hemendikaldian, atzekaldian, gerora armailetarako beharrezkoa izango zen egitura indartze batzuk landu zituzten, eta 3. fasian, Iparragirre beraiek ere egin zuten, grada, hemen ikusten dituzuen hormigoizko gradak, hor azpien dauden ganga edo bobeda horrein, gaineko grada honeik, berritu zituzten. Orduan, hori 2019 inguruan, ¿está? El 2019 terminaron los de Iparragirre, esa tercera fase que era la rehabilitación de las gradas, y para la cuarta, en ese proyecto que ya estaba hecho, lo que tenían planteado era una sustitución total de este graderío por una estructura de hormigón, una estructura colaborante de acero hormigón y unas gradas totalmente nuevas, metálicas. Claro, el ayuntamiento recibe el proyecto y como es un edificio
un edificio que tiene protección, ¿vale? Eraikin hau dago Santiago bideko dekretu barruan. Orduan, edozein obra egiteko, baimen eskatu behar zaio Foru Aldundiko departamentuari. Baimen hori, udalak baimen hori tramitatzen zu momentuan, Foru Aldundiak zer esaten digu. 2012ko dekretu honen barruan dago, beraz, maila ertaina, edo erdi mailako babes hori dauko, tiene una protección media, lo que implica que se tiene que hacer una restauración científica conservando los elementos. Y además, en las estructuras que se tuviesen que cambiar, sustituir, lo que sea, se debía mantener la materialidad del edificio y de la estructura en sí. Claro, pero nos encontramos con una plaza de toros con esta estructura, ¿vale? Con este estado. Kasu honetan, guk ondare lanetan, Mikelek komentatu digu, proiektu desberdinetan parte hartzen dugu. Eta proiektu gehienetan, hemen dagoen, horretzek aldin dugu zuen Josu Benito, gure ia talde barruan sartzen duen pertsona bada, Teknaliako egurran departamentuko kidea, eta beraiekin edozein egurrezko egituran esku hartziak planteatzen ditugunean, nola jardun edo esku hartze horre nola eraman aztertu behar izaten dugu. Lehenengo pausuak beti izaten dira nola berritu eta konserbatu dagoen, hau da. Guk ez dugu eraikin baten esku hartzen dugunean eraikin hori lehen egiten zana, ez? Ustu, fatxadak mantendu eta aurrera. Eraikin eta egitura berri bat sartzen da. Egurrezko izaten baldin bada, egur laminatozkoa, aukera desberdina daude. Ez gara horretan saiatzen. Kasu honetan, pasatzen dana berriz, izan zen, egitura hau, euria egiten dunean, asko buzten den egitura bada. Eta oso egoera txarrian zegoen. Orduan, oina salduko izuet, zek eraman zigun, bigarren esku hartze mota hau planteatzera. Hau da, zeuden elementuak, egiturako elementuak kendu eta berriak jartzera. Pilak ez dauz? Ordenagailura hemen da? Lehenengo azterketa horrek iten dianean oso garrantzitsu izaten da eraikinan historia ikustia. Eraikinan azterketa historiko iten dozunean, eraikin honetan ikusten genuen, 1902, 1903 artean eraikitzen da, baina ja 1908an ja arazuak ikusten dira, gertzen dira. 1928, 1931 berriz, errefuertzuak, indartzen lan desberdinak egiten dituzte. 1983an, hori, egitura metalikoa, zutaben oinarriak aldatzen dira, ja, obra potentiak ikusten dira egiten dituztela. Eta gauden 2019, 20 inguru horretan, eskatzen duna, ja, gradetan esku hartze bat, eta esaten duzu, honek arazuak hasieratik, sorreratik, baldin badakartza, zehose potoluatik da. Azterketa hau, Teknaliakoak egiten duten azterketa honetan, ikusten zutez, azterketetan beti, el color rojo es todo malo. Este es el estado de todos los pilares. Tenemos los 51 pilares que van en todo el perímetro, de los cuales unos poquitos se salvan, principalmente porque ya estaban sustituidos, etc. Alguno tenía alguna posibilidad, pero la inmensa mayoría
ya no valían para nada. Ya habían colapsado, bueno, su vida útil ya había pasado. Y además de los pilares, lo que tenemos es que tanto las vigas como estas cabezas de los distintos olivos están casi todas con patologías graves, casi todas en rojo. ¿Vale? ¿Veis? Este elemento decorativo es un elemento nuevo, se repuso, pero debajo, ¿veis cómo están todas estas cabezas donde apoya en el capitel del pilar? Están con unas pudriciones impresionantes. Eta hau zergatik, nondik dator. Lehenengo, eraikinan diseinuan parte garrantzitsu baduko. Adibidez, teilatu baduko, bere teilatu egala. Baina teilatu egal honek ez du altura guzti hau behar beste babesten. Teilatuak gutxi gara bera, hemen 15 gradutako lerro bat jartzen badegu, hori babesten du. Hortik berakua batek babesgabe gelditzen da. Orduan, euri egiten dunean, eta herri honetan euria goitik bera ez dakit egiten, beti alboska egiten du, ona sartzen da, hau dana guzten da, segundu bat. Eta honek eskatzen diguna da, eraikina, eskatzen digu aztertzea, eraikina zein materialekin izan, hau da, la durabilidad de esa estructura viene acorde al diseño que tiene. Se vio que cuando se moja este edificio, en esta parte del forjado, el agua se queda estancada. Tiene por un lado trampas de agua. En una trampa de agua, si la especie tiene mucho duramen, aguanta bastante más, pero si la especie tiene mucha albura y poco duramen, su durabilidad es mucho menor. En este caso, la especie con la que se construye la Plaza de Toros, las gradas de madera, es el Pinus pinaster, que es un tipo de pino, un tipo de estructura que no se da demasiado aquí y no entendemos por qué. Bueno, suponemos que sería por temas económicos o lo que sea, que se optó por esta madera a la hora de construir estas gradas. Normalmente, si hubiera sido una estructura de roble, aguantaría mucho más, aunque se mojara. Entonces ya nos va dando las pistas de el material con el que se construye no es el correcto. No es el correcto no por el material en sí, sino por la exposición que tiene respecto al agua. Vale, con este primer análisis que tenemos, en el que nos indica que esa estructura está muy mal, que el material elegido para su construcción no era el idóneo, lo ponemos sobre la mesa y las entidades que tanto nos contratan como las que nos siguen, pues bueno, beraiek esku hartze irizpideak mantentzen dituzte, azaltzen dituzte, ¿vale? Nos marcan los criterios de intervención que deberemos seguir a la hora de desarrollar el proyecto. Todos los udalak, beti, logikoa da bezala, aldik eta ikusle gehien eskatzen ditu, hor txiste badago, ez? Tolosako 60 plaza munduko handina dala, inoiz ez dalako betetzen. Bueno, hortik berdin jarraitzen nahiko lukete, hau da. Gaur eguneko lege dira moldatu behar da, baino ahalik eta ikusle gehienak mantenduz. Foru Aldundian, Ondareko departamentuan, gonbidatuta beraiengatik daude, baina eskatzen zigutena zian egurrezko harmailak mantentzia. Hau da,
egitura horren gainean zeuden maila desberdinak bere horretan jarraitzia. Eraikinak 120 urte dauzko. Badakizue egurrezko edozein egitura 120 urte euripean, eguzkipean utzita, bere formak joaten hartzen. Aukera bat izan zen, hasieran planteatu zena, desmontatzia, baina ikusi zen, desmontatzen hasiz gero, guztia galtzeko arriskua egongo litzateke. Hoia ziur izango litzan, zen galtzia. Beraz, maila horreik mantendu inbertsian, bere lekuan eta desmontatu gabe. Además de mantener las gradas en su sitio y sin desmontar, teníamos que, en todo lo que hiciéramos nuevo, mantener la materialidad del edificio, conservar la materialidad, esto es, lo que es de madera que siga siendo de madera. Y luego, además, tenemos que cumplir con la normativa de espectáculos, que claro, hace 125 años y la de hoy en día no tiene nada que ver. Orduan, hau da, obra aurretiko bista bat, eta obra ondoren, gune genuna, zan, bista hau, ia berbere izatia, baina egitura aldetik eta segurtasun aldetik berme guztiak eukitzia. Orduan, hemen ikusten da, diseinuan baldintzak, Foru Aldundia jarri zizkugun horretan, busten danean, guzti hau, eta hemen ikusten dozu ezela iluna gelditzen den, hor, ura gelditzen zen putzututa. Honetaz aparte, elementu guzti honeik, euri eta eguzkiakin denpoanean busti, lehurtu eta degradatzen zijoazen. Eta horretaz aparte, zezen plazak, ia berdina ematen duenaren, gune bakoitzian grada eta palko mota desberdinak dauzko. Hemen ikusten dituzue, palko nagusiak, bigarren mailakoak, sekzio desberdinetan, nola dauden hemen talde txikietan banatuta, hemen talde handiagoak. Beste grada mota batzuk. Eta honek, ja, grada herritar guztientzako gradak zianak. Orduan, grada mota desberdin honeik guztiak mantendu inbertsian eta legedi berritara moldatu. Orduan, gauza guzti horreik mahai gainean jarrita alde batetik eraikinan egoera. Beste alde batetik, bai, udala, Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza olentzeron gutuna eskatu, bakoitzak bere eskakizun guztiak bete, eta eskaera programa zehazten digu. Bueno, proiektuan zituen helburuak honeik txezian. Lehenengo, teníamos que conservar la estética del edificio. En segundo lugar, teníamos que restaurar y conservar las gradas y, además de conservar las gradas, lo que queríamos era mantener la estética histórica de grada antigua que tenían, porque nos gustaba esa pátina que veías que en esas gradas había pasado mucho, habían pasado, además de muchos carnavales, pues muchos años. Por otro lado, teníamos que mejorar y eliminar las trampas de agua. El diseño original, cuando llovía, se hacían pozos, se mantenía el agua. Entonces, en esos pozos, en contacto con la madera se pudre y empieza todo el proceso de xilófagos, vienen los hongos, luego los xilófagos, etc. Entonces, teníamos que eliminar al máximo posible todas estas trampas de agua. Y además de eso, como sabemos
que se iba a seguir mojando y que íbamos a tener que utilizar la madera como elemento constructivo, teníamos que garantizar que la sustitución de los elementos a futuro, esa sustitución de elementos degradados, fuese mucho más sencilla de lo que era hasta ahora. Y con todo esto, pues bueno, además había que mantener el aforo y la evacuación segura de la Plaza de Toros. Entonces, el proyecto se centra, o sea, si en una Plaza de Toros tenemos 51 pilares, en 51 quesitos. Si éramos capaces de resolver un quesito de esos, solo tenemos que repetirlo 51 veces. Como nos dijo Josu, solo es un quesito. Entonces, en cada quesito lo que teníamos era este pilar, la parte inferior, bueno, menos el capitel, el pilar de madera, las vigas que sujetan el forjado de las gradas, sus olivos y la que era la unión clave de vigas y pilares. Diseinu originala hauxe da. Ikusten duzue, hau puntu hau, handituta, hau da. Hemen eurieten dunean, zutabian alboan dauden barandatik ura sartzen da, hemen goitik ura sartzen da, guztien da, eta ura kanporutz joaten saiatzen da, baina barandan azpikalde honetan topo egiten dau, eta hemen piztina txiki bat sortzen da. Hortaz aparte, ura hemen joaten danean, ona sartzen da, eta hemen abian azpikalde hau, hemen ikusten duzuen hau, hor ura pilatzen da, eta ur horrek lortzen dauena da, urtien poderioz, egurrezko egitura horrek guztiak usteltzea. Orduan, hoizan, diseinu aldetik, proiektu honek zeukan elementurik berezina. Eta nola lortu genuen hau ez errepikatzea. Alde batetik, hau da diseinu originala, eta hau da guk planteatzen duguna. Las 7 diferencias. Lehenengo, sartu genuen izan zen, hemen, tarima honen azpian, lamina impermeable bat. Jakinda goitik euri egiten baldin badula, beko egitura nagusira ez dela pasako. Eta beste alde batetik, hemen ikusten duzue baranda, hau baranda originala zen, igo genuen pixkat, ura kanpora irtzen alizateko. Haurez, hemen ura ona baldin bazetorren, hemen topo iten zuen, eta piztina moduko potzu bat iten zen. Gero hemendik ura kanpotik zijoanez, lehen azpira sartzen zanean, ikusi zut argazki, ezta? Esas vigas que estaban apoyadas sobre esta chapa, sobre el perfil en L, cómo se habían podrido totalmente por esa agua estancada. Lo que hacemos es elevar un poco esa viga para que el agua que discurra por aquí, con estos goterones, caiga y el agua se quede debajo y además se ventile para que se pueda secar y la viga quede protegida, separada de ese elemento de perfil. Entonces, ya las dos trampas de agua principales ya las hemos eliminado. Y ahora tenemos la tercera, que era ¿cómo hacemos para que el día que se tenga que sustituir esta viga no tengamos que quitar este pilar, armar la de Cristo de nuevo? Hoy en día, para poder sustituir este pilar, hay que apear por lo menos 2 tramos a cada lado, tanto el tejado, el forjado inferior, los pilares, todo. Con este sistema que planteamos, mediante este usillo,
lo que hacemos es independizar la transmisión de cargas verticales con las horizontales que van del forjado a esta viga. Vale. Hemen ikusten hau da elementu berdina, baina AB hau kentzen dugu momentuan hau dauko. Goiko zutabia usillo honen bitartez eta plaka honen bitartez L-era eta B-ko zutabeakin konektatuta gelditzen da vertikalian. Eta bandeja honek ematen diguna da horren bi albotan apoiatzen ditugu bi AB handiak. Era horretan, era independentian lehen beti AB honen gainean apoiatzen zen zutabia. Gure diseinu honekin lortzen duguna da kargak separatzea. Hau da diseinu originala, eta hau da guk pentsatu genuna. Alde batetik, lehen zutabe hau zuzenian AB honen gainean apoiatzen zen. Orduan, AB hau kentzien nahi baldin bagenun, zutabe hau ere utzin behar zen, oin berriz, zutabe hau honen kargak bera dijoaz, lehen erakutsi dizuetan pieza metalikoren bidez, eta abiak independentekin lan egiten dute. Hemen falta dana da dekorazio elementu hau. Ez dela bakarrik dekorazio elementu bat. Azkenean, forjatuko solibo desberdinen buruak tapatzen ditu, ez agertzeko, 50 zentimetroan behin solibo bat. Baina lana egiten duna, hau pieza honeik dia sakrifizioko piezak. Hau da, normalmente las estructuras tradicionales se solían utilizar estas piezas que a veces parecen decorativas, se decoraban, pero eran piezas de sacrificio, que lo que nos posibilitaban era que se degradara antes esta pieza que la pieza estructural. Entonces, era una protección, una primera barrera a nivel de protección para que en vez de degradarse la pieza que realmente sujeta y que es la importante, se degrade esa pieza decorativa que es fácil de sustituir. Hemen oin ikusiko zute, bueno, a ver, saiatuko naiz azaltzen. Estetikoki, hemen ikusten zuten nola AB honen bukaera biak elkartzeko erau errepikatu nola inzan, eta bueno, gero ipatxik azalduko dizue nola joan ginen obran hau gehiago zehazten eta hobetzen. Hau da, sistema guzti horren eskema. Ez dakit ondo ulertzen den, bueno, goiti datorren zutabia, usillo honekin da plaka honekin, zutabe honetara konektatzen da. Eta alboti datozen abiak, bi pieza honen bitartez, hemen daudenak, zuzenian abiak, B-ko zutabe metalikora pasatzen ditu kargak. Goiko kargak eta B-ko karga honeik nahastu gabe. Azkenean lortzen duguna da oso antzerakoa estetikokia berdina dan soluzio bat. Ya, la verdad que es bastante difícil, estando allí en la misma plaza, ver qué se ha cambiado. Y con esto no abogamos por falsos históricos, sino que en este caso lo importante, lo que tenía el mayor valor era todo ese conjunto de gradas y estructuras de madera y que cuando entraras, bueno, si escarbas un poco ves los cambios que se han ido haciendo, pero siempre manteniendo
esa estética original para que el que entre pues, no note ese cambio. Además de como hemos dicho, de todo el tema de las estructuras, etcétera, teníamos que adaptar el diseño de la plaza y de las gradas a las normativas de espectáculos. Entonces, pues bueno, fuimos añadiendo barreras, aumentamos las escaleras de acceso a las distintas zonas para mejorar, por un lado, tanto el uso como la evacuación de la Plaza de Toros. Y ahí, en la evacuación de la Plaza de Toros, porque estos peldañitos tienen 45 centímetros de ancho, eran bastante incómodos. Y en esa evacuación, uno de los puntos que en principio no estaba dentro del proyecto, pero lo introdujimos, fue la sustitución de esta escalera. Esta escalera nos permitía aumentar una salida más y nos permitía llegar casi a los 1000 espectadores. De la otra forma quedábamos en unos 800, con la puesta en marcha de nuevo de esta escalera que ya no se utilizaba, nos permitía llegar a los 1000 y el ayuntamiento se animó a cambiarlo. Y la verdad es que la ejecución desde esta escalera fue uno de los elementos más visuales que se hizo en la obra, entre otros. Patxi jarraituko da, gure ideia guzti honeik nola obran egi bihurtu nola indaitezken azaltzen. Bueno, eskerrik asko, Aitor. Bueno, hasteko igual, Iparragirrek 75 urte inditu aurten, eta 4 minutuko bideo txiki bat aurkezten dona zein gehan, ¿vale? 4 minutos de publicidad y sigo. Audio. Duela 75 urte, bidaia bati ekin genion. Etzen soilik adreiluz, altzairuz, hormigoiz eta egurrez egindako bidea, baizik eta pertsonen esfortzuaz, konpromisoaz eta pasioaz eraikia. Iparragirre ilusioz jaio zen. Bizi, lan egin eta hazten garen espazioak hobetzeko ametsarekin. Gure baliorik handiena ez da eraikitzen duguna, hori posible egiten duena baizik. Iparragirreren bihotza izan diren eta diren pertsona guztiek beren arrastoa utzi dute. Eraikitzea talde lana da, eta gure taldea, gure indar eta nortasunik handiena. Ez ditugu soilik hormak eta egiturak altxatzen. Bizitzak inspiratu, babestu eta eraldatuko dituzten espazioak eraikitzen ditugu. Proiektu bakoitza konpromiso bat da. Bertan biziko, lan egingo eta haziko direnekin. Ideiak pizten diren lantokiak, jakintza edatzen den eskolak, berotasuna eta duintasuna etxe bihurtzen diren egoitzak, eraikitzen dugun guztia, pertsonentzat eta pertsonekin eraikia da. Iragana zahar berritzen dugu eraikin historikoetan. Eta orainari forma ematen diogu kiroldegietan, museoetan eta eguneko zentroetan, herritarrak elkartu eta hazten diren lekuetan.
Gehien behar dutenentzako harrera eta laguntza guneak sortzen ditugu. Gizarte ehuna sendotuz eta ingurune seguru eta duina eskainiz. Eraikuntza bakoitza behar batetik abiatzen den istorioa da bizitzarako espazio bihurtzen dena. 75 urte ospatzea ohorea da, baina aldi berean etorkizunari begira hartzen dugun konpromisoa. Berrikuntzaren bidea urratzen jarraituko dugu, iraunkortasunari eta teknologiari ateak zabalduz. Baina, batez ere, pertsonak gure lanaren erdigunean jartzen jarraituko dugu. 75 urteko historia. 75 urteko ahalegina. 75 urte, harri bat bestearen gainean jarriz, Iparragirre gaur den hori eraiki arte. Eskerrik asko, bidaia honetan urratsa egin duzuen guztiei. Eta eskerrik asko, etorkizuna gurekin amestu, eraiki eta biziko duzuenei. Bueno, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Aitorrek esplikatu du proiektue oso ondo. Guk proiektua ikusi genunen, izan genituen gure dudak, erronka batzalako, aurkeztuko gez, aurkeztuko, atragantar el quesito, no, hor, reto bat izaten da olako obratan, ez dagolako rendimentuik, ez dagolako aurretik eginda horrelako lanik. Da obra singular bat. Eta obra singular bat guretzako erronka bada, ilusioz betetzen diguna. Baina, horrek guretzako reto bat izan zen, aurkeztea bakarria. Orduan, pixka bat, guk obra hontara aurkeztu ginenen, azterketa tekniko bat egin genuen, ikusi genuen proiektu oso estudiatu ez zegoela, egurren aldetik, ikusi genuen horrek zeuzkela bere erronka nagusik. Eta erronkatako bat da materiala. Materiala elondoa, olako tronko handi batzuk, zertifikatu egurra izan behar do, estrukturala, normatiba badagoelako, ez dago hemen herriko almazen, eraikuntza almazenen, hori origenea joan beharra izaten da. Eta orduan, guk azterketa egin genuen, hori ikusi genuen azterketa tekniko egin genuen, materialen aukeraketa izan martzola oso garrantzitsue. Orduan, lizitazion bertan, adjudikatariok izan ginenen, kontratua jarri egin genuen guk azterketa teknikon oso importante izango zela egurren lote horri honi iritzi ematea. Bestela, materialik gabe obraik egitek ez genuken. Orduan, hortarako, kontratua sinatu horretik, eskatu genuen, Josu eta obra zundaritzak mesedez lote horren inspekzio bisual bat egitea, egur tronko horiek egokiak ikusten zituzten edo ez verifikatzeko. Horretaz gain, guk garbi daukegu Iparragirrek 75 urtein baldin baditu, eta beste 75 urtein behar baldin baditu, egokitzen joan beharrakola. Azkenen, daukegu 53 urteko media bat, 54 lagun geha, eta 53 urteko media bat daukegu. Orduan, gaur egungo gaztek nahiago dute enpresa baten lan egin, beste konfort batekin, da ez obrako hotza eta beroa eta hortara egokitu. Orduan, lortu behar deguna da jende gutxigokin gauzak ondo egiten. Eta hortarako neurrik behin hartu eta ondo hartu, eta behin moztu eta ondo enkajatu dezala. Orduan, hortarako obra hontan izan zen lehenengo obra, eskanerra erosi eta eraberritzerako metodo digitalak eta industrializazio zati bat aplikatu genuna. Orokorren jendek hitz egin du industrializazioa eta beti da modulos 3D. Industrializazioa gauza asko da. Industrializazioa da baita, ekartzea eskaiera bat, arotzak bere tailaren mimo guztikin egin, baina badakiguna enkajatu egingo dola eta ondo enkajatuko dola. Zati proiektu hauek, eta hori da niretzako garrantzitsue, proiektua
egokitu behar du eraikinei. Ez eraikine proiektui. Ez? Hori da pixka bat. Orduan, eredu digital bat egin genuen, eskaneatu egin genuen, eta gero hornitzaile bat aurketu genuen. Orduan, volumen handiak izan zirenez, esan bezala hemen gaude, hor tronkon ondon. Jun ginen, bidai azkar bat egin genuen, lujoi gabe, ez genikiola gero obra inbar genuen, ez? Adjudikatariok izan da ere, esan genuen, jun ginen, eta intzikun beak neurketak, ikustikun betak, ikustikun, hori Josuk gero duda balmauk ez du, hobeto argituk izue, eta elkarrekin jun ginen, da ikusi izan, bidera garri izala, egur horren kalidadea behar adina zala, eta horren aurrea jun behar ginela. Zati, tronko hauetatik, egin behar gero, hori dana, zerrati pasatu, moztu, mekanizatu, obrara eraman eta kolokatu. Eta hori, behin prozesu hori arrankatzen degula, horrek gero atzera bueltaik ez dauke. Oso garrantzitsu ikusi genuen, hasieratik horren validazio bat ematea, Iparragirre bezala. Gero beste puntu bat guretzako reto izan zena da baita, sarbidea. Hor, ikusten dezue makina hau, hor daukeu altura bat galioa da, 2,60 gehiago ze altura dauken, eta hortik sartu behar daukeu. Edo helikopteroekin sartzen geha, edo horrekin sartzen geha. Aurreko fasea egin genunen, garabi bat gari genuen. Baina guk mantenitu behar ematen goiko armaioi danak garabi batekin ez dugu bezerriken. Azpitik atakatu beharra dugu. Orduan garabia montatu gabe, guk gure makina teleskopiko elebadore hau, justu gontako jaio zen. 2 zentimetro alde baten, beste 2, erroedak pixka desinflauta, baina goten zen. Pasatzen zen. Orduan, hori esan dakoa. Aurra jarretuko dugu. Gero, pixka bat, Aitorrek eta ondo aztertuta zauketen hori gu gero ejekutatu behar genuen. Guretzako, behin obra licitazioa konkursoa irabazi, ilusioa, baina gero esatezu, errepikatu behar dut 52 banotan. Ez dakit zenbat AB dauden. Ostras, asmatu beharra dugu, rendimentuetan hanka sartzen baldin badegu, guk prezioa hori egiteko esan deguna prezio bat da, eta rendimentu horiek gure ardura dire. Eta orduan egin behar dugu obra segurtasunekin, ondo, baina pixka bat pentsatuz. Orduan hor, lehenengo gaztai hori egiteko buelta asko eman genien, asko. Eta hor adibidez, ez dakit ikusten dan, baina hemen util moduko bat, guk abe bat askatzeko, abe horren gainen dagona mantenitu egin behar dugu. Orduan 2 aukera genuzken, metodo tradizional, dala jarri sopanda bat jarri, eta puntal hilara bat jarri, beste puntal hilara bat jarri, hemen andamioa montatu, biga atera eta biga sartu, edo util bat kalkulatu zon gure departamentuk, aurkeztu genien obra zuzendaritzari, probatu genuen, zala util artikulazio batekin, eta sistema neumatiko batekin. Nun armaian apoiatu eta zertxa honekin itxek genuen azan ja, aben 2 aldek, 2 karga horiek ematen genituen armaietara. Orduan, horrekin asko aurreratu genuen prozesu hortan. Gero hemen zeuken rodillo bat, hemen ikusten dela, rodillo txiki bat, orduan, hortik ja abea sartu egiten genuen. Orduan, digitalizatu genuen, modelo digitalakin neurrik hartu genituen, ekarri genituen ja abek moztuta bere neurrira, bakoitzek hor dauken listadoa, bakoitzek bere izena eta abizena zeuken neurritan, eta hola xekun ginen montaje hori egiten. Esan duguna, sistema hidrauliko hori zatu genuen. Hemen daude, detaileak ez, nola etortzen zen jakertzen genituen mekanizatuta, proiektuko esentzirekin jarraituz, bai elkarrekin bida hor, bai asko eskertu beharreko ezintzen jarrera baita obra zuzendaritzana, zati, askotan guk ejekuzio bat egiteko arazoak izaten ditugu. Eta arazoak aurren, behar do, diskusio txiki bat, baina gero elkar adoste bat izatea. Guk adibidez detaile hau, hemen ikusten den hau, pixka bat aldatu egin genuen. Proposamen bat egin genuen, elkarrekin, eta ontzat eman zen. Hau adibidez detaileak behak egin dona, nola pilarra direktamente deskargatzen duen,
Baina hemen gero hau da beste adibidez, claro, plomadea estruktura horrena ez da vertikala. Teorikoki proiektun vertikala zan ez, hor bakoitze doke, batek 3 gradu, bestek 7, bestek 8, eta egokitu egin behar ez du estruktura hori soldeatzeko. Orduan, holako zeak ideatu genituen artikulaziok gero soldeatzeko, baina pixka bat egokituko zana, zandakoa, proiektu egokitu eraikinei. Hau adibidez, da aldaketa txiki bat, lasite diferentziaz, aldaketa txiki bat, hemen ikusten zuen, hau, proiektuko berdin-berdina da, bakarrik, horixe jarri gerion, horixe, arko txiko jarri gerion, zertarako. Pilarrai lehenengo atorniatu hau, plaka hau alan gorana jarrita, bestela guk hasierako zea hortan ezin genuen sartu pilarra. Horrekin pilarra lotuta ematen genuen, hau goran, eta gero jaikin zanazan hau bera jetxi eta atorniatu. Eta horrekin lortzen genuen baita, Tolosakok aldin baten egon balemazate karnabaletan salto asko jende. Eta asko bibratzen du estrukturak. Eta orduan baita ikusten genuen tuerka kontra tuerka horrekin ere, kalteik bintzat etzilo egin, zeti blokeatu egin zon. Bueno, hor detailea, enez ez esakunduko, hori beak esan doia nola zatu zuten. Hemen pixkat arrazki hau gustatu zaik, pixkat esan duen Aitorrek hori ikusten da, ez? Hemen normalen estruktura bat ikin da, lehenengo pilarra gartzen da, gero abea, gero solibok, eta gero goikoa. Hemen dana alrebez, dana alrebez indarra dau. Egia da, hemen ikusten da, nola independente funtzionatzen duten. Hemen dauzkegu, kolokatu ditugun abek bakoitze puntal batekin, ebita hori ditugulako puntal pila bakartzea, kolokazioan, ja, atzeka den apoiatuta dago, lehentzegon angular bat, estruktura reportua egintzanen, ja hor angular bat utzi zan. Angular horri ere ikutu bat eman genion, ikusten genuen anklaje gutxiko bertzikula, eta mekanizatuta zulo batzuk egin da anklatu intzan. Baina gero, puntaltxo bakarri, eta hemen pilar hau, ja, lanen dago. Eta hauek, biga jarri orduko, ja, kentzeko mon gaude. Horren ikusten da, biga atera, sartu egin dezaket, postea mantenituta. Hor, Aitorrek esan duna, hoxe. Bueno, hau da gure inventua, gure geratura. Gu, Kriston Horri oso gara ontaz. Hau da gure, hemen ontarako zehatu genuna, eta hemen ematen genuen palankai, eta ja, apoiatuta gelditzen zen. Da gero, suabe ateratzen genuen, karo, goran genuken tarimatxo bat oso sensibilea, 2 zentimetrokoa, goran gero entramatu bat zeren hor listoiak indet hor, suabe palankiak jetxi, eta gero ja, abea sartu hemendik, hemengo rodio hortatik sartu, eta berriro gorak eman da, haure ioientzan pistoi hau, puntu hau, hemen olgura, horren beran dago hemen sartu izateko. Eta gero behin han apoiotaz dola, hau igotzen genuen, eta ja gelditzen zen egon behartzon lekun. Bueno, argazkik ikusteko nola ginen fasek azatzen. Hau ja gero ja, argazki bukaerako argazkik, indako aktuazioak, gero Aitorrek zerbait gehiago izan nahi badu, pixkat ikusteko nola mantenitzen duen estetika, eta hemen ikusten da Aitorrek lehen esan duna barandian detaioi, nola lehen hau hemen berantzeon, barrera bat zan, una trampa de agua, baina hortxe dago, eta segurazki Tolosakok esan aber diferentzik ikusteko, eta honea etorri ez dienak inor zenterako indanik, zati ez du apreziatzen. De hecho, ni badauke familiaren bat Tolosan, da obra indagero esan zien, zein dezu, hor? Horren beste denbora ez dezu zerrin, horretu geba. Hoxe. Bueno, gero iristagarritaz, ebakuazio gatik indago aktuazioak. Hau da beste kriatura baita, gurutzako izan zana. Hemen, eskailera hau da, eskailera desmontatuta. Orduan, eskailera hori esan genuen. Tailerren lehenengo eskaneatu egin genuen, zati hone dauzke, tripak, desplomeek, hemen edekin zarrakola izaten dira. Derremete, hemen bezala, hemen daukezu, puntu hortan 20 zentimetro gehi, hor 20 gutxiko, hortara egokitu behar du eskailera. Orduan, eskaneatu genuen, modelo bat egin genuen eskailerana, obarazundaritzak baliatu zon, eta eskailera bekarri genuen osorik eginda zankatan. Eta eskailera nola montau genuen? Beti gora o goiti bera? Goiti bera. Oso ondo. Goiti bera montau genuen. Batzutan beti gora egin dugu baita, baina hemen beti gora ezin genunin, zati beti gora montatzen joan bagine, ja, fabrikatuta dagona, akopiatu inberko genuke goran lekun baten, goitik jaisteko. Orduan, goiti bera egin genuen, goiko tramoa igo, eta gora elebadore txiki bat egin joan, eta ja, forjatutara,
elkartu. Eta hola goiko tramotik beraka joan ginen. Hau izan zen guretzako lehenengotako obra, indeuna eskaneatu, modelo digital batekin, tailerren kontrol numerikokin egin, eta ero montatu. Hasieran arautzat izan zen, nien eok atrebitzen, hau egitea. Intzak, atako ata. Hola izan zen. Eta hau da eskailera. Hau da eskailera, egokitzen dena, perfecto. Ez genuen inungo arrazoik izan, horrekin. Detaiek, obrakok, esan duenak, nola guntzan aktuazio egiten. Eta hoia zea aereo bat. Por cierto, ez da borobile, Matno borobile dara, baina obaloa da. Ez dakit nik dudan badan bakuzu, bestela nire amotxa izan da. Aitorra dana esan du, da... Nik zerbait gehitzekotan, nik azaldu duten nian, pixkatzea atzetik gelditu naiz, o kontabarik gelditu naiz, egurrezko egitura, egurran espeziea aukeratzeko orduan, komentau du, pinus pinaster bat zeuan, alburazko duna, nahiko kalidade eskaxekua, eta, bueno, beste egur batekin eraiki behar dezan, ¿vale? Teníamos que elegir con qué madera íbamos a reconstruir la nueva estructura. Esa nueva madera, por un lado, tenía que ser muy durable. Los tratamientos están muy bien, pero a poder ser que tenga una durabilidad natural. Entonces, teníamos dos opciones, ir a una madera tropical o un alerce. En un principio, la elección del alerce parece como más correcta, más como de aquí. Sin embargo, para este edificio elegimos el elondo. El elondo es una madera tropical que normalmente aquí, históricamente desde los años 80, etcétera, se ha utilizado mucho en los suelos, pero que tiene una durabilidad muy alta. Aunque la mojes, la hagas perrerías, dura mucho. Contra esos xilófagos aguanta muchísimo. Entonces, y lo que tenía era, como aguanta mucho y tiene una gran capacidad portante, respondía muy bien al recálculo que hicimos y principalmente a fuego. La madera, a pesar de lo que se cree, funciona muy bien al fuego. Funciona muy bien porque sabemos, según la especie, la velocidad en la que se va quemando. Entonces, para proteger una estructura de madera, lo único que tenemos que hacer es darle más espesor. Según ese espesor, sabemos cuánto tiempo va a aguantar mientras tiene una llama dándole, ¿vale? Entonces, ese sobreespesor que le teníamos que dar, con el alerce, las piezas que quedaban desproporcionadas. Quedaban demasiado anchas, vamos a decir. Y las del elondo, sin embargo, por esa capacidad mayor, portante que tiene, lo que daba era una proporción mucho más similar a lo que teníamos. Era horretan, elondoan aukeraketa hori izan zen, alde batetik, naiz eta garestiagoa izan, hori ere esan behar da, alde batetik, durabilidade naturala handiagoa daukolako, hobia daukolako, eta bestetik, itxura hori ere mantentzen egenuna originala, hobeto mantentzen zulako. Eta komentatu beharra dago, urtetan zehar indako esku hartzetan, elondoko piezak ere ja bazeudela aurretik bertan. Orduan, hori izan zen, bueno, espezie ere aukeratzeko orduan, elondora eraman gituna. Alertziakin, igual ez genukan Portugala joan beharrik, baina elondokin, ondo entzan bideia. Ondo entzan bai. Eta esan dagoen oso garrantzitsua da, bai, estudio de arkitektuan usurita gure estudioa eta eraikitzaileen arteko elkarrezketa hori, eta horri gehituko nioke, foru aldundiak kasunetan, da beren tekniko da, bertan eta udaletxeak, bertan gauden tekniko guztiak, ondo konpontzia, azkenean taldelan bat da, guzti aurrera eramateko. Ze danak, bakoitzak berea bakarrik ikusten baldin badu, hau ez dijo aurrera inora. Orduan, danan artean azkenean garrantzitsua da, guztiok, bai, gure ideiak mantenduz, baina, eskuzabaltasun puntu bat eduki eta ulertzen joatia dana dalako obran aldeko. Azkenean hemen garrantzitsuena obra ondo eramatia dalako.
Eta, bueno, adibidez, lehen komentatu duna ez, hemen, apiz honek, hauia tratatuta dago. Guk ez genuen nahi izan, izugarrizko lana Patxik eta Ibonek, eta ordu pila bat pasa, hemen nola ingo dugu, grada horreik bertan mantendu behar ditugu, eta gero hartu, pintura lodi bat, fun goian eman, eta berdin da, plastikozkoa izan, egurrezkoa izan, mantendu berria, zarra. Iruditzen zitzaigun garrantzitsua, hemen puntuatutan ikusten dira, lehengo zenbakiak hor mantendu itintzian, transparentzia pixka batekin, tipografiak berdinak mantentzia, egur zarran tonalidade hori, ez? Izaera hori mantentzia azkenian, eraikinak 125 urte baldin baduzko, berriz hartzen gainean ere notatzeko. Eta holako eraikinetan, zan aldizuten ia honena, ez zu ezerrin. Zu badakizu berrituta dagoela, lehen arrisku bat zeuan, hor, iauteritan hor 1000 pertsona sartzen zian ian saltoka, arrisku bat zeuan, egitura oso gizi zeuan, gaur egunien 1000 pertsona horreik, orduko postasun berdinakin saltoka egongo dira, baina inbintzat seguru daude. Hori da. Inolako galderik baldin moduko zue? Eskerrik asko, oso interesgarria izan da benetan, Patxi, Aitor. Oain galdera batzuk egingo ditugu, lo único, lehenengo esan nahi dut, aulkian aurkituko zenuten horritxo hau, inkestatxo badak, KMK kulturruneak utzita, orduan mesedez alba dezute, bete eta gero, bete, raska sistema bada, eta gero kanpuan daukezute buzoi bat, mesedez bertan utzita zuen, eskerrik asko. Pare bat kontu, Aitor, ikusi du azken finean eraikuntzak 100 urte baino dauzke, 125 urte horren gurtian ingo ditu. Gaur egun arautegiakin gehien bat juegos y espectáculos komentatu dezu lehenez, Gobierno Vasco, problemas de aforo, antes ahí entrarían, como pasa en los campos de fútbol, antes la gente de pie a tope, hoy en día eso ya no es autorizable. ¿Hasta qué punto el aforo, por temas de evacuación, seguridad, se ha visto mermado? Y esa merma, ¿cuánto se puede achacar a los condicionantes de ser un edificio protegido y tener que mantener ciertos elementos morfológicos, tipológicos, estructurales? En ese sentido... A ver, al final la evacuación depende, entre otras cosas, el número de salidas, etc. Un edificio que existe, pudimos dar una salida más con la escalera que ha descrito Patxi, por eso se hizo, etc. Al final lo de conservar o adaptarnos en estos edificios antiguos a las normativas nuevas es un reto. Es un reto como el que le planteamos a Patxi. Venga, hay que mantener este forjado y vamos y para adelante. Entonces, igual que el mantener esta pátina antigua, todo es un reto, todo limita, pero al final esos límites es el campo en el que jugamos. Por ejemplo, esta puertita que veis ahí, este elemento esto en realidad es un palco cerrado, era un palco cerrado, que si hay cualquier emergencia se le da, no es una barra antipánico, es un botón, vamos a decir, antipánico, y podemos evacuar la grada con más gente, o una parte de esa grada con más gente, por el lado de la grada principal, de la grada de las autoridades. Entonces, esta puertita, apenas se notará, en carnavales nadie lo habrá visto, o lo habrán utilizado para pasarse los calimochos, no lo sabemos, pero es una intervención mínima. Al final lo que intentamos es, muchas veces, hacer trabajo de cirugía. En este caso se ha sustituido toda la estructura, pero en otras ocasiones intentamos mantener esas piezas y hacer pequeños trabajos, pequeñas intervenciones,
normalmente más complicadas, incluso más caras, pero bueno, manteniendo pues, todos los elementos, al final nos apoyamos en lo que tenemos para ir modificándolo para obtener pues, todas esas solicitudes que nos han pedido. Bale, bai. Bueno, hor zirurgia esan dezu eta, claro, zulen baita ere Patxi, zure aurkezpenen dezunen eskaner bat ikusi deu, eta bueno, gaur egun ikusitugu teknika batzuk agian eraberritzen lanetan hain ohitutaz godenak, ezta? Osea, ikusi da igual industrializazio maila puntu bat, baita ere gaur eskairan komentatu dezuna, ez? Karo, horrek gaur egun konstruktora batentzako horrek zer dakarkio, karo, horrek baita ere atzetikan soporte bat behar dezu, azken fien ez da obrako lana, nik adibidez egurra esan dezuna, egurra zerreian erosi, obra ekarri eta obran transformatu, manipulatu eta jarri hor ikusitugu azken finean, pieza guzti mekanizatuta. Hasieran zuk planoa itorrez erakutsi dezu, egurra jatorrizkoa nola zeon, asko aldatu behar zian, baina ez dara igual pieza osoak. Karo, horrek zuentzako konstruktora bezala zerronka da zuentzako. Guretzako apostua da atzera bueltaik ez daukena. Osea, guk igual gaude 17 ingeniero, arkitekto, aparejadore 50ko enpresa baten. Ofizina teknika oso potentea. Ofizina tekniko proportzio aldetik nik uste dut ikeragarria daukula. Ofizinan medio hauekin ondo hartu neurrik eta egiten deguna, gero industrikin hizkuntza berdine baldin badauko, berak gai baldin badauko behar degun hori egiten, aurreratzen dugu, inguru aldetik residu gutxiko sortzekula, zarata gutxiko sortzen dugu obran, lan hori egiten ari dana dago segurtasun maila. Naiz eta obran neurri guzti jarri, industrien espazio egonkor badan, beti ere seguro godan ere mugu da. Orduan, hori dana kontu narta, dana onura die. Gauza bakarra dauke, guk dedikatzen gea prototipok egitea. Eta horrekin prototipo egiten duenean, ez da ondo atea, beste bat ingo dugu. Ez da balio, egin da do. Ez da balio, hasieratik ondo egin barako. Orduan, erronka hori daukegu, eta hori da, pixka bertiko pixkat ematen duena, baina prozesu hortan gaude, lenguaje horiek unifikatzen, bai arotzerekin, herrerokin, danakin, guk azkenen, esan duguna, lanabesa obran dagona, hori gero montatzeko gai izateko. Zue bakarrik gaina baizik eta zuen horren zaile baita ere, denak egokitu behar dira lan iteko era hortara, bestela? Karo, eta ez da gaina datok hartu geometrinak ondo eta ondo fabrikatu, azkeneko pausua da baita, obran ere zehaztasunekin kolokatu. Eskaiera bat goiti bera, montatzen hasten garen, konfunditzen baga lehenengo tramon 10 zentimetro, etortzen da, arrotzat esaten du, esanian, gaizki indek. Eta ez da hori asuntoa, da zu gaizki hasizea kolokatzen. Orduan, trazabilitate hori dana mantenitzea oso zaila da, baina hor dauke berronka baita, estazio robotizatukin, hor, datok hartu modelo digitala egin, diseinua egin, eta ero obrara zehaztasunekin eramaten. Hor dago ingenieri horren beharra, jakinduri horren beharra, obrari asistitzeko. Hori da pixkat gure apostu. Zuen erantzun azken finen ez da bakarrik eraikitzea, baizik eta soporte tekniko hori ematea. Beharrezkoa, ez dago balio modelo bat ondo diseinatuta, ez da ondo fabrikatzen da, ez dago balio gero ez da obran bere lekun kolokatzen. Hori da, azkenenen mertxe ikusten dut, museo baten, baremadare, ondare arkeologiko batzuk ezin dugu ondare horien gainen jarri, obra bat egiten behar kontu... Beak ez ditzuziko. Ez, bai esan etena, obrak zerbaietako egiten die. Askotan ez da, zertarako da obra hau. Balima da elementu babestu bat protegitzeko, orduan hor, sensibilidad hundi hortan euki behar dugu. Iparrorratza eukin behar dugu garbi. Guk ez daki, guk obra bat hartzen dugun iparrorratza bezerok ematen dugu. Zertarako egiten den obra hori jakitea da, beharrezkoa. Eta hortarako, herramienta ordenak lagundu egiten dute. Ondo erabili behar dira, nube de puntos bat, ez da ez ondo gestionatzen, da dato pila bat, hor dago erronka, horiek ondo erabiltzen, baina hori da gure bidea. Vale, galderak? Zu? Kaixo, arratsaldean. Lehen komentatu dezute, soluzio konstruktiboa aukeratzeko orduan, saiatu zinatela, ordezkatzen erreza zan soluzio bat topatzen, ez? Orduan, niri horrek pentsarazten dit pixkat, olako birgaitze lan baten ondoren, eraikuntza honek ze mantentze lan eskatuko ditun.
Eta bueno, gero londoa aukeratu dezute, eta hitz egiten dezu hemen sobre la durabilidad, eta aurre ikusten da ordezkapen elementuak ordezkatzeko CEP posible egon daitezken? Zenbatero egin beharko dira ordezkatzen lan horiek? A ber, horren erantzuna, Josuk igual lehenu emango digu, baina alde batetik dago orientazio desberdinetan desberdin patologiak aurrera desberdin joango dira, bat. Eta gero oso garrantzitsua da, zuk esan zuna, mantentze lanak. Horda, urtean behin, 2 urtean behin, errebizioak ematen badi, ikusten baldin bada nola dauden elementuak. Printzipioz jarri da dana horri durabilidade hori handia. Mantenimendu plan bat egin dezute? Mantenimendu plana, proiektuak beak dauko, baina azkenean hori da bertara joan eta rebisatzea. Ez da gehiago, baina joan inbida. Promotoriak beti izaten dugu, ez? Zahar berritziak eskatzen duela noizian behin bertaratzea eta revizioak ikusi, ia ur-trampa horreik esan danak ondo funtzionatzen duten, edo puntun baten, berak komentatu du, gure detaileak moldatu behar izan zian, eraikinan geometria horretara zehazteko. Azkenean guk paraleluak margotzen genitunak, ez zeuden paraleluak, eta artikulazio desberdinak sortu behar izan zian. Artikulazio horreik, zutabiak ere ez ziren guztiz vertikalak. Azkenean, geometria zirkular batek ematen duena da, uno se apoya sobre el otro eta no se mueve, no se cae, baina el equilibrio, entre comillas, a veces era inestable. Orduan, inestabilidade horretan laguntzen du geometriak, baina mantenuan ere geometria hori moldaketa horreik ez dijoaz gure alde, gure kontran dijoaz, mugitu iten dialako. Baina garrantzitsuna da mantenua eta revizioak ematia. Eta lehen, nahi nun komentatzia Patxik eta Mikelek esaten zutena, teknologia berri horreik aplikazioa, guzke uste dugu bidia hortik dijoala. Baina ezin deguna ahaztu da lehen lanak iteko erak. Hau da, teknologia berri horreik Iparragirren 75 urte gabe, elitzateke hau ingo. Iparragirrek, kasunetan Iparragirrek. Daukon enkargatuak, obrako jendiak, urtiak badakina gauzak montatzen, hori gabe, naiz eta eskaner, laser eskaner eta 3D modeluak gokin, elitzateke inola. Orduan, biak izango dira beharrezkoak. Etorkizuna begira, biak sustatu behar dira. Hoi da. Era bat ados. ¿Algún comentario a lo que ha dicho él? Como te ha señalado, pues... No, lo ha explicado muy bien. Al final, la elección de Londo, como ha dicho, ha sido porque había que hacer caso a mucha gente, a la Diputación Foral, al Gobierno vasco y al propio Ayuntamiento. Entonces ahí se cumplen los 400, creo que eran 400 kilos de uso, más 90 minutos a fuego, manteniendo la imagen. Entonces, y aparte de la durabilidad natural, que aunque era más cara, en ese momento también subió bastante el alerce y no era tanta diferencia, pero sí que seguía siendo más cara. Y la ventaja también del Elondo respecto al alerce es que el alerce vas a tener que aplicar tratamiento, su mantenimiento, que no hay que aplicárselo, que no se va a tener que aplicar al Elondo por su gran durabilidad, que añadido a los diseños que se hicieron para evacuar el agua, porque la madera no tiene ningún problema en que se moje, si luego se seca. Al final, el problema es que tenga una humedad mantenida continuada, que es lo que hace que se puedan generar las patologías de los hongos de pudrición, y ahí entran las carcomas, entran otras historias. Ahí había, la presentación ha sido muy corta, muy bonita, pero ahí había termitas, aquí podemos estar horas hablando de esta plaza y de muchísimas cosas. Y el Elondo cumple perfectamente porque es una madera que, a pesar de ser un poco especial, está normalizada. Los aserraderos te daban el marcado CE, aunque estábamos preparados para poder certificar nosotros mismos alguna otra madera, pero bueno, hubo que hilar muy bien. Entonces, a nivel de madera estructural con altas durabilidades, teniendo en cuenta que había que mantener la imagen,
es que era perfecta en ese momento del Hondo. Y el mantenimiento, yo espero jubilarme sin que me llamen de la plaza de toros. Tampoco soy tan puede joven, aguantar. me gustaría ser más joven, pero bueno, Sí, aunque la jubilación cada vez está más lejos también. En la plaza, el día que Josu se llevó un susto, el día que empezó a trabajar en hacer la inspección en esta plaza, claro, esta plaza en estos 120 años se ha pintado, repintado, se sustituyeron elementos. Estaba tratada también. Tenía por lo menos 4 actuaciones de distintos tipos de madera, distintos espesores, y había tratamientos superficiales añadido al tema del pino pinaster, que tenía mucha proporción de holgura y estaban destrozadas por dentro, no dando la imagen desde fuera, pero luego nos encontramos el susto habíamos hecho ya una cuarta parte de la inspección y a mí no me cuadraban cosas y le dimos más fuerte y apareció el susto. El tema fue sin desayunar. Sí. Ahí donde lo veis tan grande, suele ir con una piqueta y un punzón para ver la resistencia de la madera, cómo está de sana. Y claro, antes de almorzar, pues no le dio lo suficientemente fuerte. La verdad es que no cuadraban las cosas. Le dio alguna ya un poco más fuerte y vio como esa capa de pintura y de tratamientos exterior de unos milímetros evitaba ver cómo estaba realmente por dentro. Entonces, era el armazón perfecto para ocultar todo el estado real. Una pregunta. Antes, el útil que hemos visto para hacer la sustitución de los olivos, lo que es el tendido inferior, que es de hormigón. Y son que es, bóvedas de mampostería y encima... Lo que son las gradas ya de hormigón, ¿que son originales o son posteriores? No, esas son posteriores. Pues son posteriores. Las cambiaron en la tercera fase. Esta era la cuarta de los distintos proyectos. O sea, lo hicieron casualidad ellos. Caldera. Galdera baino, pixkat komentatzea ez, eskerrak eman behar dizkiet, pixkat beraiekin dako lanagatik, nik uste dut ausardia bien partetik handia izan zala. Udalaren ere bai, pixkat hasieran zuen proiektu hori, zuk esplikatu duzuna ez, egitura metariko bat jarri eta grada normal retraktil bat jartzetik hau mantentzeko ausardi hori ukitzea. Gogoa gaitu zaio, 5. fasea egiteko udalari. Bai, falta da. Horregatik ez da. Teiatu falta da. Da biharrezkoa da gainera. Hori hitzaldi hau Tolosan ematen duenean horren sartuko. Horari matzen dien. Hemen informazio asko eman da, baina niretzat importantea dira beste gauzak ere jakitea. Eta da, zenbat denbora iraundu zuen obra honek eta ze kostua izan zuen, mesedez. Ba ez naz gogoratzen oso ondo zenbat demoratar gure. Zuri? Arrapa diezu bete-bete. Bete-bete, bai. Bukatu behar zan karnabalak aurretik. Hori ziur. Eta hasi lehenengo obrak dauzko, lehenengo argazkiak, honetako, uztailean. Uztailetik otsailera. Bai, horra ondo. Bai, a ber, behin denbora gutxi eta garaia ere. hori nola hain, gero ja errepikatzen eta ja martxa hartu zen. Lehenengo hilabete eta pikua, bai, uztaila, buztua, iraila, izan zen nahiko geldua, gauzak desmontatu, poliki joan zen. Baina gero behin ja martxa hartu zutenean... Piskat lehenengo kesito hori pentsatzeko izan zen erronka handia, elotu aukeratzeaz aparte. Bai, egurren peditua martxan jarri eta nola egin behar dugun bueltak ematea elkarrekin. Obra epetan egin bai, ekonomikoki bai etzalaz modifikatu egin da aurrekontun barrun elkajatu zon, etzan egon desbiazu berezi. Ez dala gutxi, gaur egun. Zazpirun 8.000 euro gutxi. Baina enez gogoratzen zen bat. 8.000 euro dana barne. Dato esatu ez dauket. Bez barne uste, zazpirun da piku 8.000 hor barren sartu zen. Baina bai, aldaketa hori. Normalidade baten barruan joan zen. Bai, ez hortan guk
Ondo, gainean nola detaileak eta estudiatu dauzten, nola egintzen gure kezka nagusie, baina gero bidea bilatu. A ber, holako gauzetara laguntzen da, bueno, beraiek magalgutasun apuratera guztia gauzakiteko orduan, guk ere bai, sustatzaileako promotoriak ere berdin, bueno, danan artean, ez, azkenean akordiotara eta helburu on batera heltzen gara. Baita esan dezuna, hori nik beti hor juten ez teknologira, baina pertsona die nagusi, eta esan dezuna, Manu, eta horra daukegu urte askotako 53 urteko media bizi guztien konstrukzioan, horiek egurre manejatzen dute baita, oso ondo. Oso importantea da hori. Eta hori da, garrantzitsuna. Bale, galderaren bat, norbaitek, zerbait galdetzeko, printzipioz ezer, den argi. Bale, eskerrik asko benetan, oso interesgarria izan da, ni ez nuen ezagutzen proiektua, osea, asko gustatu zait. Eta, bueno, Tolosako udala konbentzitzen dezuten 5. fase hori egiteko, eta ja, zezen plazaia guztiz eraberritzeko. Bueno, ja komentatuko dut, urrengo hitzaldia zeintzu dian, lehen komentatu dizuet azkar, maiatzan zehar, 4 hitzaldi ditugula, gaur izan da lehenengoa, 12an urrengo astian astelenen 2. izango deu erderaz, transfiriendo la dieta prehistórica a la gastronomía actual. Gero, 19an, erderaz baitare, ez hau elebitan markatu, itxasondoan, lurpeko arkeologiari buruz, eta 26an, hitzaldi berezi bat dago, bertsolarismo aurreko artean ondare inmaterial dekretatu zen, eta horren ondorioz, bertsolarismoari buruz hitzaldi badago, eta, bueno, bi bertsolari datoz baita ere, bertso batzuk botatzea, osea, guztiak gonbidatuta zaudete. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Txalo, bero bat da.